Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, zuk nahi izan duzu, zure hitza Ama Birjinaren sabelean gizon egitea. Iguzu zure ondasunean gure salbatzailea benetako jainko eta gizaki bezala aitortzen dugunok haren antzekoak izatera irits gaitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Egun haietan mezu hau eman zion jaunak Akaz erregeari, Isaias profetaren bidez. Eskatu jozu jaunari zure jainkoari ezaugarri bat zuretzat, lurraren barruan naiz zeruen goienean. Akazek erantzun zion, ez dut ezaugarririk eskatuko, ez dut tentatuko jauna. Orduan Isaiasek esan zion, entzun Daviden etxe, gutxi alderizkiozue gizakientzat aspergarri izateari, nire jainkoarentzat ere aspergarri izan behar aldezue. Horregatik, jaunak berak emango dizue ezaugarria. Begira, Birjina haurdun dago eta semea izango du. Emanuel ipiniko dio izen, hau da, jainkoa gurekin. Asmatu asmatzekoak ustel irtengo dira. Esan esatekoak ez dira beteko. Gurekin jangoikoa dago eta. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guzia, egin alaitzu haren nahian, zoazte pozik haren gana, gora eta gora hari kantan, kanta jaunari lur guziak, egin alaitzu haren nahian. Ebertarrei egindako epistolatik. Senideok, legeak etortzekoak diren ondasunen gerizpea bakarrik izanik eta ez gauzen izatea bera, urtero gelditu gabe eskaintzen diren opari berberen bidez, ez daitezke inolaz ere bete-beteko egin eskaintza hoiek egiten dutenak. Bestela, amaitu egingo ziran opariak, izan ere, eskaintza hoiek egiten dituztenak behin garbitu ezkero, inongo pekatu kontzientziarik ez zuten izango. Baina opari horietan urtero berritzen da pekatuen barkazioa. Zezenen eta akarren odolak ez ditzazke eta pekatuak desegin. Horregatik, Kristok munduan sartzean dio, ez zendu nahi izan opari eta eskaintzarik, baina gorputza eratu zenidan. Erre oparirik eta pekatuen barkamen oparirik ez zenuen atsegin izan. Orduan esan nuen, hemen nauzu, jainko zure nahia betetzeko. Holan dago nitaz idatzia liburuan. Aurrena dio, ez zenuen nahi izan, ez atsegin izan, opari eta eskaintzarik, ez erre oparirik, ez pekatuen barkamen oparirik.
naiz eta gauza guztiok legeak agindutakoak izan. Ondoren beste hau dio, hemen nauzu zure nahia betetzeko. Lehenengo kultua kentzen du, bigarrena jartzeko. Eta Jesu Kristok behin betiko egin zuen bere gorputzaren opariaren bidez, jainkoaren nahia bete duelako izan geragu sagaratuak. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, Gabriel aingerua bialdu zuen jainkoak Nazaret deritzan Galileako herri batera. Birjina batengana. Birjinak Maria zuen izena. Eta Jose zeritzan Daviden jatorriko gizon batekin ezkontzeko hitzemana zegoen. Aingeruak Mariaren etxean sartu eta esan zion, poztu zaitez, graziaz bete hori. Jauna zurekin dago. Ikaratu zen Maria hitz haiek entzutean eta pentsatzen jarri zen zer izan ziteken halako agurrura. Aingeruak esan zion, ez izan beldurrik, Maria, jainkoak gogoko zaitu. Begira, sabelean sortu eta semea izango duzu, eta Jesus ezarriko diozu izen. Handia izango da, goigoikoaren seme deituko diote, eta jainko jaunak bere aita Daviden errege aulkia emango dio. Jakoben herriaren errege izango da beti, eta haren erregetzak ez du azkenik izango. Mariak esan zion aingeruari, nola gerta daiteke hori? Nik ez baitut gizonik ezagutzen. Aingeruak erantzun zion, Espiritu Santua jaitsiko da zugana eta goigoikoaren indarrak bere itzalpean hartuko zaitu. Horregatik, zugandik jaioko dena santua izango da eta jainkoaren seme deituko diote. Ara, Isabel zure senidea ere haurdun dago bere zaharrean eta 6 hilabeteko dago agorra omen zena. Jainkoarentzat ez baita ezer ezinezkorik. Mariak orduan hona hemen jaunaren mirabea gertabekit zuk diozun bezala. Eta aingeruak utzi egin zuen. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Hain zuzen ere, gaurkoan festaburu bat ospatzen du Elizak. Garizuman sartuta gaude, baino halako etenalditxo bat egiten dugu, bai kolore aldatuz, bai liturgiako otoitzak eta ezera bat, baino bai halako etenalditxo bat egiten dugula, burutzen dugula, garizuma honetako ibilbidean. Ospatzeko oso festa konkretu bat. Jangoikoa gizon egin zela Mariaren sabelean. Aingeruak esanik, Jesus Espiritu Santuaren egitez sortu zela Mariaren sabelean. Hoitxe da gaurkoan ospatzen duguna. Hain zuzen ere, martxoaren 25ean, 9 hilabete, falta dira abenduaren 25erako eta horregatik ospatzen du Elizak, hain zuzen ere, gaurko egun honetan jainkoaren gizon egitea, enkarnazioa. Gogoan izan da guretzako, sinistunontzako, kristagontzako, historian izan dudan misteriorik handiena izan dugula. Eta batez ere maitasun misterio bat dela. Jangoikoak bere maitasuna, bere barkazioa, bere argia eta bere grazia guri ekartzeko nahi izan zuen gurekin konpartitu gure izaera humanoa. Gizaki egin zen, denetan gure antzeko pekatuan izan ezik. Eta horregatik Jesusek bere barnean sentitu izan zituen, guk sentitzen ditugun sentimenduak, pena, konpasioa, maitasuna, nekea, gosea, egarria, poza, umorea, denak guk bezalaxe bizitu izan zituen Jesusek. Eta hori gauza
ederra da, pentsatzea Jaungoiko betierekoak nahi izan zuela gurekin konpartitu mundu hontako eguneroko martxa. Eta, hain zuzen ere, gaurko egunean halako toki berezia Ama Birjinak, Mariak. Guretzako, kristauontzako ezinbestekoa da Ama Birjina, gure kristau bizitzan. Jesusek gurutzean zegoela, Joani esan zionetik, horra hor zure ama, eta Mariari horra hor zure semea, garai guztietako kristauek entenditu izan dute, entenditu izan dugu, Jesusek kristau guztiok jartzen gindula Ama Birjinaren seme alaba bezala, eta gu guztioi bere ama guri amatzat ematen zegula. Hoxe da, hain zuzen ere beti sentitu izan dena horregatik kristau bizitzan, gure bizitza espiritualean ezinbestekoa da Ama Birjinaren tokia. Ama Birjinaren festak beti dute halako edartasuna, halako postasuna, halako itxaropena, gure ama baita. Eta guk espiritualki sentitu behar dugu halako babesa, halako maitasuna, halako laguntza Ama Birjinarengan. Gainera nahi du Jesusek, bera guregan Ama Birjinaren bidez etorri zen bezala, gu ere berarengana Ama Birjinaren bidez joan gaitezela. Bere eskuetan jartzen ditugu gure intentzio guztiak, gure pertsonak, guk ditugun zailtasunak, ditugun nekeak, ditugun kezkak, denak Ama Birjina gure zeruko amaren eskuetan uzten ditugu. Eta orain, kredo esango dugu. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut, Jaungoiko aita Algustidun zeru lurren egilea. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut, haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espirituarengandik, Espiritu Santuarengandik sortu eta Maria Birjinagandik jaiozena. Eta momentu honetan, makurtuko gera pixkat, adoratuz, gaur ospatzen ari geran misterioa. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Hirugarren egunean, hilen artetik piztu eta zeruan Jainkoaren eskuinean eserita dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, hildakoen piztuera. Eta betiko bizitza, sinisten dut, sinisten dut. Eta egin ditzagun orain gure eskariak eskatuko dugu, egunero bezala, oso bereziki gaixori dauden guztien alde, eskatuko dugu baita ere osasuna, eman dezaien Jaungoikoak, indarra ere bai, eskatuko dugu gaixoak zaintzen dituzten guztien alde, eskatuko dugu momentu honetan ikerketa lanetan ari diren guztien alde, remedioren bat bilatzeko gaitz honi arki dezatela, Jaungoikoak argitasuna eman dezaiela, eta eskatuko dugu baita ere gaurko egun honetan munduan bakarrik dauden guztien alde. Senti dezatela Jaungoikoaren gertutasuna, Ama Birjina bere ama bezala eta kristauen laguntza eta maitasuna ere. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki kontutan hartuko dugu Javier bere heriotzaren 7. urteurrenean. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan. Eska dezaiogun jaunari entzun arren jauna. Ama maite Maria, egiguzur lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun.
senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan, Jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Jauna, onar itzazu, zure elizak aurkezten dizkizun doai hauek. Eta bertan ospatzen ari geran egun honetan zure semearen gizon egitea, emaiguzu benetako poza senti dezagula Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak Jaunagan dauzkagu, eskerrak Jaungoiko gure Jaunari, egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea. Jauna aita guztiz santu, Jaungoiko alguzti du beti ereko horri. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak. Bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizonegina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz nagusia gartu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guziekin, guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantatuz. Santu, santu, santua, dira angustien Jainko Jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak osana, zeru goienetan bede inkatua, Jaunaren izenean datorrena. Osana, zeru goienetan. Santu zera bai Jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure Jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdien kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala Jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik Jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan Jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan Jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak, bereziki Javier eta hildako guztiak aritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jaungoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez,
honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztituen horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zu nire etxean sartzeko, baino esan zantzuitz bat eta sendatuko naiz. Kristoro. Egin dezagun otoiz. Jauna, emaiguzu guri, benetako fedea, orain ospatu ditugun sakramentuen bitartez. Beti aitor dezagun Ama Birjinaren semea, benetako jainko eta gizon bezala, eta modu hortan aiatu daitezela zeruko zorionera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bereika zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Aingeru batek Mariari dio graziaz betea, jangoikoaren semeari emango diozu sortzea, goizarratxeta eguerditan, Ama goresten zaitugu, aingeruaren hitzak berak, guk ere esaten ditugu.